Basque proiektu unibertsitarioa da, ez unibertsitateko proiektu bezala hastea. Eta gero, Asiatik bideiatze duenean, konturatze geha modak ze impactu dakan bai gizartean bai planetan gan. Eta hor dugun konturatze geha, indarra hundi bat eman behar diola Basque proiektu honi aurre ateatzeko eta erraminta bezala erabiltzeko jendea kontzientziatzeko gaur egun ze arazo, ze injustizia sozial dauden. Basque da arropa marka jasangarri bat, non erabiltze dugun arropa komunikazioko erraminta bat modura, eta transformazio sozialeko erraminta bezala, ez? Ze pentsatze du modak dakala ikriston indarra, indar handi bat pertsonen ganera egiteko, pertsonak kontzientziatzeko, pertsonak inspiratzeko, eta bai aldi berean produzitzen adiriren leku hortan jendea empoderatzeko edo indar emateko eta komunitate horiek indar bat emateko. Bueno, Bangladesen hiru egun egon nintzen ni, bakarrik eta egor konturatu nintzen zen nolako impactua dakan gaur egungo gure gaur egungo erabakiek beste lurraldetan, ez? Eta Bangladesia joan nintzanean zeharo impactatuta gatu nintzen, hor ikusi nuen egoerataz. Eta hori hobetzeko pentsatzen nuen bueltatu inberre nula, han gauza bat sortzeko, tailer sozial bat, non pertsona bezala tratatuak diren eta aldi berean inguru giroa edo ingurumena errespetatzen duten. Horretarako crowdfunding kanpaina bat atera dugu, lehenengo faseko helburu minimoa lortu ditugu eta bigarren fasean gaudeia da. Eta hori lortzen dugun diru guztia Bangladesera zuzendu izangoa eta gupungoa bi pertsona jungo geha Bangladesera proiektu hori sortzea. Lau hilabete zehon geha Asiatik bidaia bat eginez, dokumentala grabatzen, eta dokumentalan kontatzean da nola modak ze impactu zuzena daukan, bai hango pertsonengan, bai hango herrialdetan, ingurumenean eta planetan gan, ez? Eta argi ustea moda dela bigarren industria kutsakorrena, munduko bigarren industria kutsakorrena, eta modak dituen atzean, jantzen dugun atzean, dauden injustizia sozial eta ingurumen arazo guztiak. Osea, arropa horrek gu baloreak argi dauzkau, dela lehenengo gardentasuna, eta bigarren goz jasangarritasuna. Bai jasangarritasun ingurumenarekiko jasangarria izan behar du, eta bai sozialki bai jasangarria izan behar du. Ingurumen jasangarritasunari dagokionez, material birziklatuaz edo organikoaz erabiltze ditugu, algodio organikoa adibidez, eta bai material birziklatua, poliester birziklatua edo botila birziklatua. Gero sozialki bai, impactu positiboa sortu behar du bai pertsonengan. Egiten nahi dian pertsona horiek indar bat eman edo empoderatu, azkenean oportunitate horiek ukitzeko. Ze gaur egun dauden marka ez jasangarri horiek edo fast fashion izeneko marka modelo negozio hortan oinarritzen diren marka horiek guztiek praktika oso etikotasun gutxi daka praktika horiek. Orduan hori alde batea utzi eta beste modu bat, beste arropa egiteko beste modu bat erantz. Doa Basque. Osea, ni beti botatzen mezua dela sistema arazoa dela, ez? Baina pertsona txiki askok, leku txiki askotan mundu alda dezakegu. Eta gure erantzunkizuna dela, ebai, planeta hau salbatzia. Onartu berra dana da arazo sistemikoa dela, eta sistemak dakala errua honena. Baina horrek ez du esan nahi, individualki ezin dezakegula mundu aldatu eta horretik hau ni hemen oin.